Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Bihotz, buztinezko bihotz, etxe txiki bat zara, aula, auskorra, lau gelatako. Bihotz, jauzitako bihotz. Fernando Reyes kalera, zer moduz? Ogi, udako lehenbiziko egun ontaz gozatzen. Medikuntzan lizentziatua, euskara irakasle izana, eta gaur egun Nafarroako gobernuan itzultzaile gisa diharduzu ezta? Lehenik eta ben, aurkeztu zaztu zure burua. Jo, nik persona normal bat naiz, txantrean jaioa, naiz eta, Iruñekoa, txantrean jaioa, beti bizi izan du naiz txantrean, ez da bihotzaren puska handi bat, herri berrin ere badudan. Oso referentzia afektibo importantea delako, olite, herri berri. Eta ez dakiz zer gehiago. Nungo egiten duzu zure burua? Ni Iruñekoa naiz, baina pixka bat tiratzen badidazu min gainetik, beralaxe esaren dizut, herri berrikoa ere sentitzen naizela. Harritzeko modukoa bada ere, zure aurretako lehen oroitzapena? Hori zaila da, baina urteak bete ala, nik uste dut, ez dakit, baina segurazki eskolara joan nintzen lehenbiziko eguna. Horitzen naiz nola jitsi nituen eskailerak eta nola atera nintzen Kanosiana saldera eskolara. Bihurria zinen ara txintxoa? Ez, oso txintxoa eta beldurti xamarra eta kokila. Nik esanen nuke txikitan kokila. Eta eskola garaiak nola oroitzen dituzu koloretan, txuri beltzetan? Ez dakit ze koloretan. Zoriontsua bai, zoriontsua ongi beste 1000 umerekin batera, txantrean, kaleko lagunekin, ze kalean bizi ginen, txantreako kale kotxerik gabeetan, ez dakit. Eta zertan jolasten zinen, kalean zeudenean lagunekin? Kalean antze, al burro, a la cadena, futbolean, ez dakit, betiko gauzetan, ez dakit. Haunditzerekin zer izan nahi zenuen? Hori enuen batere garbinik. Zer izan nahi nuen. Pentsa, gero, ze ikasi ere erabaki behar izan nuenean, duda handia izan nuen azkeneko momentura arte. Eta txanpon bat botata erabaki nuen medikuntzaren eta biologiaren artean. Nola bizi izan zenuen gazte garaia? Gazte garaia? Oso ongi eta intentsitate handiz, nik uste. Errebeldea zinen? Errebeldea ez dakit gurasoekiko tratuan ola errebeldia handiz, bai gizartearekin, bai gizartea aldatu nahia, bestelako errealitate bat sortu nahia eta eraiki nahia, hori oso garbi, bai, bestelako mundu bat egin nahia, bai. Eta zer ikasketak egin zenituen? Nik medikuntza, ikasi nuen, eta hemen Iruñan. Bokazioz edo ala beharrez? Bueno, bokazioz, bai, espres erabaki nuen, bai, nahi nuen ikasi zerbait, medikuntza beti zientzietakoa nintzen, eta gustatzen zitzaidan mundu hori, eta bai, eta pentsatzen nuen, zerbait egin behar nuela, gero, erabiltzeko, besteen alde albaldin bazen.
Eta etxetik kanpo zer adinekin jarri zinen bizitzen? Hombre, etxetik kanpo, esan nahi baldin baduzu, familiaren zilborrestetik ja parte bezala, pues nik uste, pues 14 urterekin, nik uste, gure parrokian zeuden gazte talde batzuekin batera, nik uste, bueno, eta gainera giro sozio-politiko berezi hartan mundu aldatu nahia, bestelako harremanak sortu nahia, beste zea, nik uste oso modu intensoan bizi izan dituen urte haiek, bai, utopiak, gori, ez dakit nik nola esan, gauza asko. Nomada zinen edo leku berean bizitzea gustatzen Bueno, bai, gustako zenuen? Ez, hemen, beti, errealitate hontan eta hemen errotua, errealitatean, herri hontan, Euskal Herrian eta auzo hontan. Kirolaren bat praktikatzen zenuen? Bueno, kirola, pixka batean eskubaloian, baino, bueno, eta gerora ja frontoian, baino ez nintzen oso kirolari ona. Eta lana eta bizitza uztartzeko, zer egiten duzu zure erratutxoetan, gaur egun? Gaur egun? Bueno, lanaz aparte... Zure erratu libreetan, bai, lanaz. Bueno, denbora libre askorik etzai gelditzen, bueno, sekula etzait gelditu. Nik ezagit batzuk nola aspertzen diren, ni 18 o 17 urte nituenetik, nahi sekula aspertu. Beti nuen zerbait egin beharra, o zerbaitetan sartu beharra, o sartu nahia, hobek izan da. Eta arduan, ze egiten dudan, salsa batzutan sartu, kulturaren arloan eta euskalgintzan, euskararen sustapenean, eta bakegintzan ere, sartu izan nahi zenbait kontutan, bueno, eta kirola, eta gurasoak zaindu, eta lagunekin egon, eta denetik pixka bat, eta itzulpen literaria. Bizi lanerako edo lan egin bizitzeko? Ez bizi egin behar da. Eta lan egin behar da, lan egin behar da, dirua lortu behar darako, bizitzeko, eta lan egin behar da, nik uste, diruaz aparte zerbait realitatea eraldatzeko. Gustuko duzu egiten edo egin duzun lana? Bai, oso gustukoa. Adina itzinera joan ala, uste duzu bizitzarekiko ikuspuntua ere aldatzen joaten dela? Dudarik gabe. Bai, dudarik gabe. Realitatearekin egiten duzu topo. Batzutan ikusten duzu bizi izan dituzun topiak ez direla beteko. Baina nik uste, bai, hoxe, eta gauza askorekin, aldatzen da. Baina nik uste, kontua da, onartzea realitatea nolakoa den, baina gauza horietan sinisten segituz eta ozpindu gabe. Gogora ekarri ditzagun zure hasierak, nola izan zen itzultzaile moduan hasteko grina edo kontzientzia gogoa? Nire biziko gogoa edo grina etzen itzultzailea izatea. Izan zen, ez dakit nola modu bitxian igual euskalduntzea. Deskubritu nuen auzoan zenbaiten bitartez Nafarroak bazuela beste hizkuntza bat. Nik gaztelania dut ama hizkuntza eta asko maite dut gaztelania. Gauza ederrenak bizitzen gaztelaniaz esan dizkidate, deskubritu nuen beste hizkuntza bat zegoela, eta nolabait ere maite mindu nintzen euskararekin, eta orduan nira gustorasi nintzen murgiltzen beste hizkuntza batean, beste kultura batean, eta orduan iruditu zidan zoragarria eta oso aberasgarria. Eta orduan nolabait ere horretan sartu nintzen. Gero kasualidade batzuk eraman ninduten euskara irakasle izatera eta gero itzultzaile izatera. Eta gero behin euskaldunduta eta itzultzaile hasita, batez ere nik uste Xabier Olarraren, Igelaren editorearen laguntzarekin hogari esker,
pues, bai gero ja literaturan nolabait ere murgildu eta itzulpen literarioan. Medikuntza ikasketak egin zenituen, eta gaur egun arte, itzultzaile moduan lan egiten duzu. Zergatik aukeratu zenuen bide hori? Ez dakit nik medikuntza ikasi nuen, ura aukeratu nuen, eta gustatzen zait medikuntza. Oso garai zailak ziren, esan nahi dut lanpostu gutxi eta jende asko. Hortarako oso lanpostu gutxi zeuden, eta gaztetxo nintzen, lanean hasi nahi nuen, nolabait ere karga ez izateko etxean, eta libreago sentitzeko, eta etxetik atera izateko, eta hasi nintzen irakasle eta itzultzaile, eta gero enuen berriz hartu medikuntzaren bidea. Esan nahi dut, baina beti egon dira biak nahiko presente bizitzan, ez dakit. Noizbait mediku bezala jardun izan duzu? Ez, medikuntza bukatu nuen, haitu nintzen pixka batean Txantreako osasunetxean eta Tafailakoan, bola txiki batean. Baina gero berehalaxe hasi nintzen euskara irakasle, gauetan medikuntza ikasteko asmotan, baina gero ez dut mediku lanik egin. Bai hurbildu nahi zela o segitu dela kontaktuan medikuntzarekin, baina egin bat itzulpen teknikoen bidez. Eta, hizkera zientifikoa eta medikuntzako hizkera eta terminologia lantzen, hori bai. Itzulpenaz ari garela eta literaturaz, 2006 urtean izan zenuen sari bat, haurrentzako atalean itzulpengintzan, eta 2007 urtean, hurrengo urtean ere, sari garrantzitsu bat, azken finean euskal itzulpengintzan. Nola oroitzen dituzu momentu horiek? Lehenbizi esanen izuke gauza bat. Inor ari baldin bada euskararen munduan, euskal kulturan, inor ari baldin bada lanean, sari bila oso oker dabil. Ez du merezi, ez da hori bidea. Orduan, esan edut, baina etortzen baldin bada, eta norbaitek nola baitere esaten badizu, aizu ongi ari zara, ongi induzu, o ona zara hortan, beti pozgarria da. Baina esan nahi dut, hori da, nahiago nuke, errekonozimendu moduko zerbait da, eta sari bat, opari bat, baino itzulpengintzan, esan nukenik, sari eta opari politena da, jendeak esatea, irakurtzen ditula, euskaratzen dituzun gauzak, eta gustora eta eroso irakurtzen ditula, hori da sari nagusia. Hori literaturako itzulpengintzan, baina gaur egun ere, Nafarroako gobernuan itzultzaile bezala lan egiten duzu ez da? Zein da zure egunerokotasuna? Egunerokotasuna da, goizeko 7:00 lan tokira ailegatu, eta normalean denetik izaten da, baina gehien bat Nafarroko aldizkari ofizialerako itzulpenak egin, hau da, itzulpen administratibo, juridiko-administratiboak, hau da, bat ere poesiarik ez dutenak, itzulpen, testu itxusiak eta terminologia berezikoak. Eta hori izaten da, hortan aritzen naiz, gero bestelakoak ere tokatzen dira, bestelako itzulpenak, baina gehien bat hori, eta nik batzutan besatu dut, halako itzulpen itxusiak egiteagatik ez zote zaigun piztu askori, gero ordain modura edo ez dakinik edo sendabide modura ez zote zaigun piztu literatura ere euskaratzeko gogua, ez dakit. Lan honetan gauz interesgarriagoak egin litezke ere? Bai, nik uste gauza asko egin daitezke. Nik uste, itzulpena nik uste importantea dela. Hizkuntza bat baino gehiago dauden kultura batean, eta hizkuntza asko, eta munduan hizkuntza asko egonda, itzulpena oso beharrezkoa da, ezinbestekoa da. Eta gainera, hizkuntza aberasteko modua ere bai. Euskara aberasteko modua ere bada, itzulpengintza. Baino, gauza asko gehiago egin daitezke. Alde hortatik, piztu zait orain ideia bat, pena pixka bat ematen dit adibidez Nafarroko gobernuan hainbeste itzultzaile aritzeak aldizkari ofiziala euskaratzen. Batzutan pentsatzen dut jende ona eta ongi prestatua, igual emaitza hobea eta fruitu hobea emanen luke
ez hortan baizik eta beste gauza batzuk euskaratzen. Edo bestelako gauzak ekartzen euskarara, baino ez dakit, bai, bueno, baina egin beharra dago beste hori ere. Hainbat literatur lanen itzulpenak egin dituzu, lehen aipatu izan ditugu, eta zein da gakoa itzulpen on bat egiteko? Itzulpen on bat egiteko? Bueno, igual bi adibideo jarriko dizkizut, o hiru igual gauza aipatuko dizkizut. Bata, ez dela, agerikoa da, Fernandoren egia esaten dute, ez? Eta Fernandoren egiak dira hiruak. Bata da, ez dela hitzeko itzulpena egin behar dela, ez hitzen transposizioa baizik eta ideiena egoerena. Orduan, hitzen egoeren eta ideien transposizioa egin behar da, ez hitzena. Eta orduan horrela, noski, ez da ateratzen itzulpen zurruna, baizik eta egiazko euskaran egina. Hori da bat. Beste bat nik uste, itzulpen gintzan beste bat dela, eta esamolde bakar batean laburbildurik, egin behar dela ariketa bat, ahal bezain hurbil, behar bezain urrun. Hau da, fideltasuna, ahal bezain hurbil egon behar da jatorrizko testutik, testu horrek dioena emateko xede hizkuntzan, kasu honetan euskaraz, gehienetan, baina bestetik, noski, urrundu behar dugu beharraina urrundu behar dugu testutik euskara atera dadin, eta ez beste zerbait. Hau da, gero nolabait ere, traizio egin behar zaio testuari euskara atera dadin, eta ez beste gauza bat, euskara benetan ulergarria, komunikagarritasunerako balio duena. Hori izan litzake beste ideia bat. Zein da sekretua testua bizirik mantentzeko? Ba, nik uste, erreperatu behar zaiola testuak duen ritmoari eta musikaltasunari, odoinuari, hori ekartzeko, ez bakarrik ideiak eta datuak baizik eta testua bera, nik uste dut hori egin behar dela, eta nik uste ekarri behar dela euskarara, benetan. Askatasunez jokatu beharra dagoela euskarara ekartzeko, hau da. Galdera ez da hau nola esaten den, baizik eta nik euskaraz hau nola esanen nuke. O nola, claro, euskara egoki atera da, benetan balio duena, euskaldunak ulertuko duena, bere buruari galdetzeko, itzulpena den nola ez den, edo jatorrizko hizkuntzan zer zegoen esana. Ze momenturaino sartu dezakezun agian, zure ahotsa eta bihotza jartzen, ze momenturaino agian eskua sartu daiteken edo itzulpena egiterako garaian. Nola kontrolatu daiteke hori? Hor, oreka zail bat dago, nik uste iruditzen zait urteak pasala, gero eta liberago sentitzen garela, zorionez, baino oreka zaila bada ere, nik esanen nuke gehiegi sartu ezkero tradizionetu egiten duzu testua eta egiten duzu ez itzulpena baizik eta bersio bat, baina bihotzik gogorik sartu ezean ez duzu zeure egiten testua, eta arduan ez da testuan ateratzen. Nik ez dakit, nik gero eta liberago sentitzen naiz eta gero eta gehiago sartzen naiz. Beti ere, saiatzen ez errespetatzen, egileak esan duena, baina ez dakit erantzun dizudan. Zenbat hizkuntzatan jartuten zara? Bueno, ez da, oin gazteak, zure adinekoak, itzulpen karreratik pasatakoak, bueno, ongi prestatu daude, eta hizkuntza asko dakizkite, nik gaztelaniaz dakit ongi, eta euskaraz, eta gero italiera ikasi nuen. Gero inglesa ikasi nuen batxillerroan eta bupen eta medikuntzan pixka bat, baina ez dut maila ona. Eta ze hizkuntzatan orduan ibiltzen zara erosoen agian zubi lan horietan? Zubi lan horietan, erosoena gaztelaniatik euskarara, dudarik gabe. Eta gero eta erosoago italieratik euskarara. Italieratik itzulpen franko egin ditut eta nahiko eroso sentitzen naiz. Bai. Literaturaz ari garela? Bai. Bataz beste, zenbat aldiz irakurri behar duzu liburu bat, itzuli baino lehen? Bueno, itzuli baino lehen
ez dakit, esan nahi dut. Itzuli baino lehen, igual, aski da behin bitan irakurtzea, baina nik kalkulatua dut, itzulpen prozesu guztian liburu bat, 11 aldiz irakurtzen dugula. Esan nahi dut, irakurri, ohartu zer dioen, nolako tonua duen, itzultzen hasi, sakon, errepaso bat, berriz atzera, orduan zuzendu, eta zuzendu, eta orduan, bai, askotan irakurtzen dugu liburu bat. Horregatik esaten dute itzultzailea dela irakurle privilegiatua. Hala esaten zuen Sarrion Handiak, irakurle privilegiatua da, bai, oso barrenera sartzen gara, 1000 aldiz irakurtzen dugulako, eta saiatzen garelako erreparatzen detaile askori, formari eta gauza askori, orduan, bai, askotan irakurtzen dugu. Eta testuan hain murgilduta egon da, noizbait identifikatu zara edo, bai idazlea edo pertsonaien batekin? Bai, hori askotan gertatzen da. Bueno, batzutan gertatu izan zait, ez gustatzea liburua, baina normalean gustuko liburuak euskaratu izan ditut, eta bai, batzutan beti identifikatzen zara zerbaitekin, o idazlearen ideia o asmoren batekin, edo personaiaren batekin, adibidez ni Pereirarekin oso identifikatua sentitu nintzen. Eta maitatzen bukatu nuen gizona, bai. Ofizioa edo afizioa da zure lana? Ez, ofizioa, baina afizioa ere bai. Esan nahi dut, jubilatuko naiz, ez da gilaster, baina jubilatuko naiz, hemendik urte batzutara, eta segituko dut euskaratzen, asko gustatzen zaidalako euskaratzea, itzultzea, eta gainera bide zoragarria delako itzultzea hizkuntzan murgiltzeko eta sakontzeko. Nik asko ikasi dut itzulpegintzari esker, beti premia izaten duzu galdetzeko ondokoari, eta zuek hau nola, eta zuek zuen etxean hau nola esaten duzu, eta hau nola, eta Gipuzkoan nola, eta Nafarroan hau nola. Eta orduan balio dizu ikasteko eta asko ikasteko eta ikusteko zenbat baliabide dituen euskarak ere gauzak adierazteko. Zein esango zenituzke direla zure alde onak eta ez hain onak? Zertan, itzulpegintzan? Bai. Ez dakit, nik uste euskara ulergarri samarra ateratzen dela, nahiko ongi funtzionatzen duela testuak, normalean, hori izaten di jendeak. Gero despistatua naiz, eta orduan oso ongi zuzentzen ez bada testua gazapoak agertu daitezke, nire kasuan oso despistatua naizelako, eta orduan horretan kontu zibili behar izaten dut, horregatik nik uste mesede dela ez izaten medikua, ze bestela astakeria asko egin ditun. Egindako ibilbidearen barruko balorazioa eskatuko dizut, zenolako ideiak edo zenolako oroitzapenak etortzen zaizkizu burura? Esanen dizut bi gauza. Oain, jarazia egin dit, zure galderak, espensatu, batek galdetzen dizunean zure ibilbideaz eta zure ibilbideaz egiten duzun balorazioa, esan duzu, ostia, ze zarra nahi zen, azkenekotan naiz, ez, baina segituko baitut, luze, bizi ba naiz. Baina balorazioa zoragarria da, lehen bizi. Maitemindu naiz hizkuntza batekin, asko ikasi dut, eta bide hontan jende zoragarria ezagutu dut. Jende zoragarria, ikaragarri balio duena, eta gauza gehienetan nik uste dut personak direla opario berena. Eta orduan lagun onak ezagutu ditut eta jende zoragarria. Gaur egunera etortzen baldin badagara, ze proiektutan zabiltza? Betire hontan bi gauza pentsatu ditut. Bata, segituko dut euskaratzen zerbait batez ere igelaren zerbitzuan, igelak eskatzen, Xabier Olarrak eskatzen didana, edo beste zerbait, gustoko zerbait eskatzen badiat eginen dut. Badu liburu bat euskaratu beharra orain, ez dakit aipatuko dizut, bai? Iaia gaur egun pateretan etortzen direnen gisan Euskal Herritik Mexikora joan ziren batzuen abentura, hori euskaratuko dut. Eta batzutan pentsatu dut, gustora ginen nukela bilduma edo glosario bat ongi osatu medikuntzarekin,
semiologiarekin, eritasunen ikur eta sintomen izenekin eta esateko moduekin. Hori batzutan etortzen baina ezakiti inoiz egin duan. Etorkizunera begira, ze nolako asmoak dituzu edo nola gustatuko litzaizuke izatea zure etorkizuna epe labur eta luze batean ere? Bueno, orain egia esan da mugituko naiz unibertsitate publikora, hango itzultzaile taldera joan naiz, eta orduan bestelako lanak tokatuko zaizkit. Segituko dut itzulpen lanean, gurasoak zaintzen, eta baratze lanetan bai. Hori ere kultura da. Begira zazu leiotik, ikustazu basori berdatzen. Zeit einsamen helian, abends grauen Flammen das, iriotz mieni naiotz baiden. Uxu Errei, Fernandoren alaba. Alaba bakarra. Nolakoa da aita bezala? Aita bezalakoa nik uste desberdina dela etxe barrenean eta kanpoan ere, Ez okerrago edo beki, baina nik uste desberdina dela. Aita goxoa da, kasi ni eta nire nahi, baina bainontziago igual beti musu besarka da eta alakoak, baina gero genioa badu. Igual antzekoagoa garen ez horregatik diskursia eskazaten ditugu, ze berera sentatzen dugu genioa du, baina berela pasatzen zaio eta oso lasaia ere bada. Lasaia, badaki gauza importanteak, nik uste badakiela egoten egita bezala esanen nuke. Badaki, humoretsua ere bada, baina hori, denetik pixkat. Aita eta alabaren arteko erlazio honetan, balduzu olako anekdotarea xelebreren bat? Bueno, orokorrean irri asko egiten dugu, Haserretu ere bai, pike asko dugu, baina irri asko ere bai, hori orokorrean. Gero anekdota ez dakit, azken finean, klaro, 21 urte, gauza asko bizi ditut aitarekin. Eta, bueno, horitzen ez gainera justu kale honetan, nola bizikleta, bi gurpiloko bizikletan ikasteko prozesu hortan nola beti berak makurtuta ja bizkarreko minez eta laguntzen zidan, edo gauza askotan egin dugu irri asko batez ere, oso ongi pasatuta aitarekin, oso ongi. Zuk zure eta aitaren arteko erlazioan uste duzu hitzak edo garrantzi handia izan dutela? Azken finean bere lana eta zure gaur egungo ikasketak lotura handia dutelako. Bai, kazetaritza ikasten itzultzaile hau daita, noski. Nik ere izan nuen tentazio txiki bat, kasi letretatik joan eta kasi itzulpengintzako tentazio izan nuen. Eta gero ez dakit zergatik izan zen, kontra egitegatik aitari ozak zergatik, baina kazetaritza bukatu nuen. Eta bai, atzo bertan esan zidan, Euxo irakurri zure artikulu bat, eta behituago betzerik baduzu, ez dakit zer, beti onda, eta onerako eta txarrerako zuzentzaile eta nik asko ikasi aitarekin, hori egia da, eta guztua ere badiot idazteari nik uste berari esker, hori zalantzarik gabe. Izan eta duen lana zure aitak itzultzaile bezala, uste duzu zoriontsuak egiten diola? Bai, eta zorra diruz urte asko daramatza itzultzaile bezala, gertatu izan liteke nekatu izan eta aldatzeko gogoa, igual batzutan pentsatu izan du, baina azkenean beti mantentzen da hor eta zerbaitengatik izanen da. Batez ere literatura itzultzen duenean nik uste disfrutatzen duela asko, eta hori egunero ikusten da, ze adibidez naiz eta gusofan egon edo zertan, bera disfrutatzen hobi bezala hartzen du hori, eta ordenadorarekin taka orduak eta bera gustora dago. Bestela igual plantatuko luke besteren baina handaramatza ez dakitzen bat urte ere eta oso pozik dago eta nabaritzen zaio gainera. Uste duzu bere lanak agian baldintzatu izan diola askotan segun eta ze plan egiteko garaian? Lana baino bere izaerak ere aldi berean. Lana bai zehartzen ditu batzutan badaki estu ibiliko dela, baina hartzen ditu lan bat eta bestea, askotan nik uste ez dakila aitak esaten ezetz. Edo gutoki guztietan nahi du aldi berean, baietz esan diot ez dakit nori, eta gero azkenean iristen da, baina estresatuta, ze hori ez dakizet esaten. Eta gustuko duenez eta disfrutatzen duenez, beti balintzatu hortan bai. Ze batzutan igual hori, estu ibili da, iritsita beti, baina horregatik, gustora egiten duelako. Zure aitaren Fernandoren alde onak eta ez hain onak. Jo asko dago bitatik, esango dut, txarrak ere baita asko, baina onak ere bai, ala bezala esan behar dut hori, nahiz eta txiki hori izaten dugun beti. Aita, esango nuke, pazientea dela, batzutan, eta beste kontrakoa, kasi, pazientzia gutxi. Askotan nahi du zerbait egin ja, eta atera nahi du ja, eta batzutan esan behar dizu aita, lasai edo olakoak. Gero humorea badu, txisteak eta, baina batzutan kontua da salto egiten duela berehala humore hortatik kontrakora eta aldrebes. Haserretzen denean gutxi irauten dio, fuerte, genio biziko delako, baina pasatzen zaio berehala. Orduan nik uste bi gauza horiek bai dira bai onak eta bai txarrak. Eta maniaren bat azpimarratuko zenuke, bere egunerokotasunekoa? Bueno, beti adibidez hori izan dizudan, beti nahi dut dena ja. Uxue bildu hori, baina orain eta itxoin eta ez orain eta olakoak.
Eta gero hizkuntzan, adibidez, guri erderakadak entzuten dizkigunen ez zaio bat ere gustatzen usue mesedez nola eta etxe giron eta ez mesedez ongitz egin eta olako maniak baditu, bai, olako batez ere. Aholku berexiren bat eman dizu aitak bizitzan? Bueno, bai anaiari eta bai niri sartu digu bizitzan lan egin behar dela, ez? Ideia hori sartu digu eta bai ikasketetan eta bai bestean. Lasai egoteko, zerbait gaizketaratzen baldin bada, hurrengoan esaten du beti alba da bai eta bestela deusez. Hori esan digu, lan egin behar dela, baina, esperantza ezateko beti eta hontan ez bada hurrengoan izanen dela. Hori erakutsi digu, bai anaiari eta bai niri nik uste. Bai. Nola deskribatuko zenuke zure aita? Ez daki geldirik egoten, edo ze gauzatarako. Baina, graziosoa da nik esanen nuke, baietz. Humorea baduela eta langilea bai. Ni otzainiak bienien nani Arratz ontan baso hartzazuen bihotza Guztinetik sortua da zu bezala Gizartearekin konprometituak izan bar gara? Bai, nik uste baietz. Bai. Nik uste elkartasuna ezinbestekoa dela. Natura zaintzen dugu? Ez beharraina. Nik uste, ikusten ari gara, ez dakit nolako mundua geldituko den, gero heldu direnentzat, baina ez dugu beharraina zaintzen. Ez. Bidaiatzea gustuko duzu? Bidaiatzea ez sobera. Esan nahi dut, ez dut ulertzenik galdetzen dutenean, oporretan egonda eta beti lehenbiziko galdera, nora joan zara? Nora joan zara? Ez galdea zu ongi egon naiz, gustora egon naizen oporretan ala ez. Ez nora, baten du nora bai joan behar dugula. Behin aterata, ongi egoten naiz. Baina niri ez zaiten beste inportan nora joan baizik eta norekin. Eta leku bereizgarri bat alduzu olako oporrak pasatzeko? Ez. Sukaldari trebea zara? Ez. Baina jale ona. Oso jale ona. Eta egun bateko ateraldietan zer nahiago duzu, mendia ala hondartza? Nik uste mendia nahiago, bai. Hiria ala herria? Ia herri txiki bat den Iruña nahiago. Bai. Beraz, hiri txikia edo herri handia? Hiri txikia edo herri handia. Herri berrira oso gustora joaten naiz eta iruditzen zait zoragarria. Eta hiri txikia da, herri bat, ez? Naiz eta hiri maila duen, legalki edo. Baina nahiago, bai, Iruñan oso eroso nago. Mitozalea zara? Ez. Bizitokiak eman dezake bizipoza? Bizitokiak? Ez dut uste. Bai, eman dezake, baina nik uste bizipoza beste gauza batek ematen duela. Harreman, ez nik uste afektibidadean asmatzeak ematen du bizipoza. Guartzea bizi zarela, maitatua zarela eta jendea maite duzula, horrek ematen du bizipoza. Lasai eta ongi egoteko leku sekretu bat? Lasai eta ongi, edo herri berri edo Arantzazu. Lasai eta ongi egoteko egoera bat? Egoera bat? Ia, edo isiltasunak, deserosotasunik sortzen ez den momentua lagun batzuekin. Irakurtzeko liburu bat, 2 edo 3? Bi esanen dizkizut, bata Pereirak dioenez, zoragarria iruditzen zaidalako, eta oso barneratua egon nintzelako liburu hortan. Eta orain irakurri dudan bat, segurazki jende askorentzat ez oso gustekoa, baina bata, tu eres mi amado, camino espiritual en el mundo secular. Zoragarria iruditzen zait. Filme bat,
Filme bat. Ez dut idearik ere zer esan, baina ikusi nuen orain dela gutxi bat, ez dakit el coleccionista de libros, olako zerbait zen, eta oso polita iruditu zitzaidan. Ez dakit. Abesti bat. Abesti bat, bi esanen dizkizut. Bat gaztelenez eta beste bat euskaraz. Euskarazkoa Buztinezko bihotz, Laboak kantatua, Atxagaren poema. Eta gaztelaniaz Silvio Rodríguezen Debe Samar. Ze paper du euskarak zure egunerokotasunean? Pues nire parte bat da. Euskaraz bizi naiz, euskarak bizi nau, bai, nire parte bat da, esan nahi dut. Ez dakit, ez dut ulertzen orain nire bizitza euskarari gabe. Ez dakit nolako tokia duen, ondia baina nire parte bat da. Nola gustatuko litzaizuke izatea mundua 50 urte barru? 40 urte barru? Justuagoa. Hainbeste jende uzten ez duena bide bazterretan eta lubakietan eta zuloetan. Harremanak lantzeko modua, hirietan, herrietan, uste alduzu egokiak direla? Herriak badu zerbait ere, nik uste laguntzen duena. Hurbilago gaudelako pertsonen gandik batzutan eta naturatik bai. Baina askatasuna eta anonimotasuna ematen du hiriak askotan eta hori ere oso beharrezkoa da. Zoriontsu izateko errezeta bat. Haren bezalakoa onartu, zeure burua. Eta alik gehiena eskuzabala izan eta jendea maitatu. Nik uste dut ez dagoela beste sekreturik. Fernando Rey Eskalera, 3 hitzetan. 3 hitzetan? Fernando Rey Eskalera. Ez dakit zer esan. Ez dakit. Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du.